Urrengo errezetan, bakailuaren soberak aprobetxatu egingo ditugu. Gure gastronomian, bakailua plater askotan dekogu, edo pintxotan. Orduan, bakailu soberak izatea arrunta da. Zer egin dezakegu? Kasu honetan, bakailua konfitatuta dago. Adibidez, kuduran erogiteko, edo pilpida, edo bizkaierara. Saltsa kendu diogu, eta entsalada bat egingo dugu berarekin. Pipermina eta baratxuri dehortua, bakailua apaintzeko plater askotan aurkitzen dugu. Orduan, erabiliko dugu gure entsaladan ere. Horrekin, panadera patata erabiliko dugu, mikronezkun pizka bat apaintzeko, txerri tomatea eta piperrada. Piperrada gure gastronomiaren plater askotan dago, orduan ere arrunta da piperradaren soberak izatea. Piperrada hau, tipuda, piper berdea eta piper gorria darama. Orduan, edenik eta behin, bakailuari gazkak aterako dizkiogu. Orain, pizkanaka gazkak aterako ditugu. Gazka politak goiko partean jarriko ditugu eta apurtzen direnak pizka bat birrinduko ditugu azpiko partean jartzeko. Arrunta da panadera patata olio pilo bat soberan edukitzea. Orduan hemen jarriko dugu pizkatxo bat olio hori kentzeko. Beste da platerran aterako zen. Orduan, lehenik eta behin, panadera patata jarriko dugu, azpian. Eta saiatuko gara guztia betetzea. Orain, piperradarekin berdin egingo dugu. Odio pizkatxo bat kenduko diogu. Eta prest dagoenean patataren gainean jarriko dugu. Orain, bakailuaren zati itxusienak birrindituko ditugu eta azpiko partean jarriko ditugu. Eta poditenak goian ikusteko utziko ditugu. Orain, gazkarik poditenak gaineko partean jarriko ditugu. Mezkulun pizkatxo bat hartuko dugu eta erdiko partean jarriko dugu. Hor, podita. Eta bukatzeko pipermin eta baratxuri pizkatxo bat ere jarriko dugu. Orduan gure entsalada prest dago. Eta bukatzeko txerri batzuk jarriko ditugu. Eta baratxuri olio pizka bat botako diogu. Eta gatz pizka bat. Eta gure entsalada prest dago. Entsalada honetan hiru goza bere erabili ditugu. Panadera patata, piperrada eta bakailua. Eta begiratua zelako entsalada egin dugun. Aurkeztu dizuegun errezetak on egiten die urdailari eta planetari. Hondarrez ez dakielako eta elikagaien xauketa geldiarazten laguntzen digulako. Horrela, klima aldaketaren aurkako borrokan laguntzen dugu. Era honetako platerak ezagutu nahi badituzu eta elikagaiak ahalik eta gehien aprobetxatu, erabili on egiteko errezetak traola sare sozialetan edo jaitsi on egiteko errezetak errezeta liburua Bizkaiko Foru Aldundiaren bizkaia.eus webgunetik.